etxean, kalean, lanean, lagun artean, mendira joatian, eta oean sartzean. Baina horretarako gaur egun zer behar da, nortasun auki behar dugu. Eta euskaraz egitea erabaki. Ez ezagun bat urretzen zaigunen ere egin euskaraz. Agian berak ere jakingo du. Eta atzerritarra baldin bada zergaitik ez. Ni duela 2 urte etorri nintzen, baina badakit euskeraz. Euskaldun berriari lagundu nahi diozu? Egiozu euskeraz poliki, berarentzat demaseko paria da eta, bale? Ema martxa euskarari mundiala eta! Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, da gauza bera egin dezakezu. Euskaraz bizi nahi dut goizen goizik, ez da espainiren nahiala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, gendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzarik jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakuste arren. Euskaraz bizi nahi dut goizen goizik, ez da espainiren Errazkubi, hola! Osondo, da! Utzila itzakik eta dantzatu iportean tanistarrak, maikuz da maikarmenekin takata, jageo loki surja, ai ama! Segi! Alagena, ba! Bili! Eskua garrila! Zabaldu! Programetako ingo den, hartu erman zuzakon, eta nahin zunean garrasi asko egin gabe, bale? Venga, nahin zunean! Nahin zunean! Zazpi segundo, tío. Zazpi segundo. ¿Por qué irabazten oraingoz? Bueno, nahi zunean, zazpi segundo baino gehiago, Akorzu, zaianuko zara. Hori da garrantzitsuena. Bueno, nahi zunean, nahi zunean, hasi. Euskara hirurehun eta hirurogeita bost egun manifestua. Euskara ez delako egun bateko kontua. Bat, gaurko egun pozgarria dela, ospatzeko eguna. Pozgarria eta ospatzekoa da, euskaldunok oraindik ere bizirik egotea. Harrigarria da honetan, euskara eta euskaldunok desagertu ez izana. Beste milaka hizkuntza desagertu diren antzera, eta hori ospatu egin behar dugu. Euskarak egiten baitu euskaldun, eta ondorioz euskaldunok etorkizuna euskarari. Lotuta ikusten dugu ezin bestean. Euskaldun izateak gaur eta hemen konpromiso bat eskatzen du, eta behan sinatzen duguno prest gaude konpromiso hori hartzeko. Gora, indio! Gora! Astindu! Fuertego, a ver, haizea jatzen zaian. Venga! Astindu! Hola. A ver, fundamentu pizka, tengo que ir a la letra.